Arnaiz! Andoni Aizpuru. Ba, aspaldiko, ez? Aspaldiko. Izan ziaten gazte bat etorriko zela? Joe, gaztean, ez? 28 urtez, gaztean, ez? Gazte txartela da iztera maituko zaizu, Ni leku hau aukeratu dut, klima aldaketaren ondorioz itsasmaila igoko denez urrengo urtetan, tatu egin dute resilientzia handitzeko edo hobetzeko, gazteek aukera hobeago izateko etortzeko eta. Itsasmaila igotzen denean, ba... Ez dugu urtez urte nabarituko, baina markada batean 15 urtetan... Ni ez naiz ete bene hongo, Gaztetan, beste kezka asko dituzu, ez? Bueno, mundua janai duzu eta urteetan aurrera zoazen neurrian gehiago kezkatzen zaituela horrek, ez? Hori pixkanaka izan behar da, osea, ezin dugu egun batetik bestera aldatu gure bizimodua. Temperatura igotzen ari dela, hori igartzen ari gara, ez da? 2023 izan da aspaldiko beroena. Uste, Pepe Mujika izan zela esan zuena, klima larrialdia batez ere pobreen arazoa dela. Ba, bueno, bakigu, Afrikan lehorte izugarriak, Pazifikoan uhartea desagertzen ari dira, hemen oraindik ere, klima larrialdia hemen gurean oso larria da. Uste dut, ez, Oinarri ekonomiko badaukagulako horri aurre egiteko. Ibaiak bideratzeko, uholdea datorzenerako, gero, gu aberatsak gara, 40-50 urtetan, ia beste gauza da izango da. Itsasmaila igotzearena oso kontu serio izango da Euskal Herrian. Ni sare sozialik ez daukat, ez? Baina zuri esker ateratzen naizen. Bueno, sare sozialak ere alde oso ona daukate, ez? Divulgatzerako orduan ere, aukera oso ona delako, baina azken urtetan ikusi ditugu nola gezurrak izan dituzten titularrak askoz gehiago zabaltzen direla, terraplanistak edo pandemiaren, pandemia. Ukatzen dutenak, dana ukatzen dutenak. Nik uste beti egon direla, baina hori sare sozialetan bere mezua zabaltzeko aukera hori daukatela. Hori problema bat da, horregatik ere seguraldi saioan garrantzi handia dauka horrelako azalpenak ematea eta sare sozialetan mugitzen. Zu sare sozialetan eta ni telebistan. Zu telebistan eta ni sare sozialetan. Ni batzutan etxipena sentitzen dute, politikaren gainetik daude beste indargune batzuk mugitzen dituztenak ariak eta energia kontuetan gainera indar izugarria dutela uste dut bintzat. Bintzat, hauteskundetan adibidez, bozka egin dezakegu horri aurre egin nahi dioten partiduei, baina horretik kanpo ez dakit gure ahalmena, bakoitzak daukana ahalmena, zenbatekoa den. Eta baina hala ere hori, etxipen horren aurrean nik aletxo horrekin, ikuste dut mundua horrela aldatu da, ezta? Aipatzen daia, erregai fosilak. Desagertu egin beharko lirateke, bestela hau pikutara doa. Kostako da, baina nik uste dut zu ETB-en jubilatzerako. Urte asko oraindik. Ni orduan energiarik ez dut. Eta Andoni, esan didazu, seme txiki bat daukazula, 3 urtekoa, ez? Ai, Martin. Orduan, nola uste duzu biziko duela egoera zure semeak? Nik uste dut poliki lortuko dugula hori aldatzea, ez? Bai, eta esperantza horretan nik ere daukat batez ere zientzian. Baina guk egunero zeo zer egin.